Jonas? Jonas? Dendara noa? Geratuko altzara bakarrik. Bakarrik? Pixka batean besterik ez. Olioa erosi eta banator salto batean. Salto batean etorri. Dendatik onaino, salto batean. Hain salto handia? Bakarrik nago etxean. Bihotzak taunpa. Bakarrik. Bihotzak taunpa. Bakarrik. Bakarrik. Beldur da, Jonas. Beldur da, sukaldean. Eskuak dardar. Bihotzak taun. Bakar. Beldur da, Jonas. Eskuak dardar. Bihotzak taun. Oskailuak dardar egin du. Neuk ikusi dut. Zeren beldur da? Beti gose dabil. Letagin zorrotzekin. Oskailu barruan. Dena jaten. Otsoa da? Dena jaten ari da. Eta gero, ni jango nau. Jonas? Jonas? Non sartu zara? Otsoa dago oskailuan. Zatoz, Jonas. Ez dago otsorik. Oskailuak dardara egin du ba. Zergatik egin du dardara? Dardara motorrak egin du. Begira barruan? Ama, nola egin duzu salto dendatik onaino?